Kaixo berriro, behin perdoi mota desberdinen definizioak azaldu ondoren, gaian gehiago sakonduko dugu, adibide batean ikusiz perdoi mota desberdinak, bai? Orduan, hemen agertzen zaigu, erreduktorearen pieza bat da, ardatz bat zehazkin, eta hemen azaltzen zaizkigu gainazal perdoiak. Bi agertzen zaizkigu, N8 eta N7, ikusiko dugu aurrerago zer esan nahi duen bakoitzak, baina N8 honek esan nahi du, parentesitik kanpo dagoenez, pieza osoarentzako eskakizuna dela. Parentesi artekoak esan nahi du, pieza honetan badaudela gainazal batzuk, eskakizun hori, hau da gainazal perdoi hori, hau da gainazal neurri hori eskatzen digutenak. Bestalde, gainazal perdoi dimentsionalak barkatu. Perdoi dimentsionali dagokionez, adibidez hemen bi motatakoak agertzen zaizkigu, bai? Diametro 25 K6 hau izango da perdoia, bai? Taula batzutan begiratu beharko dugu ikusteko perdoi horren dimentsioa zenbatekoa den, baina badago beste aukera bat, adibidez hemen diametro 23,80 0-0,21 agertzen zaigu, hemen ja zenbakiz agertzen zaigu perdoia, ez daukagu taulan begiratu beharrik, bai? Bi mota horietako perdoi dimentsionalak azaltzen zaizkigu planoetan. Eta bestalde, perdoi geometrikoak ere baditu hemen batzuk, bai? Zentrukidetazuna, zilindrikotasuna dirazten dute hau biek, eta adibidez azken honek, elkartzutasuna. Elkartzutasuna dagokionez, ikurra hau da, eta esaten digu gainazal honek izan behar duela elkartzut A gainazalarekiko. Eta ikusten baldin badugu, hemen ikusten dugu A gainazala hau dela adierazten digula. Bai, elkartzutasun horrek ze akatz izan behar du? 0,05 izan behar du. Orduan, hori da momentuz sakontzeko erabiliko dugun edukia.